Eguardion, oinati, eguardion entzule, eta ongi etorri, ika bertso saiora, Euskaraldiaren baitan antolatua, eskerrik asko antolatzaileei, eskerrik asko gaztelekukoei ere, olako harrera egiteagatik eta dana eskura jartzeagatik, saio ohikoa izango da gutxi asko, baina ahaleginduko gea baini eurei zuzentzen atzaienean edo eurak beraien artean ari dianean, noka eta toka aritzen hoixe baita gaur elkartu gaituen arrazoi nagusia. Aurkeztu egingo izkizuet, gaur lotzakide izango ditudan lau bertsolariak eta nire aldamenean eseri denetik. Hasita, Andoni, egaina. Euskitzen, Miren Artetxo, eta Oiana Igorana. Prest baldin bazabete, altxa, mesedez laurok eta zuen hasierako agurrak. Eguerdion oinati, beti ez den jakiten, aldarritik festara pozez nola irten, ik beti asmatu den humorez egiten, gu saiatuko gaitu hitzek nahi baditen, xankena hobetzeko giro eragiten. Esperimentatzera gatoz oinatira, gure zukakorrimei nostalgiaz begira, hankasakon sartzera alditik aldira, ikaralditik pasa nahian ikaldira, zuen animoak ongi etorriak dira. Gaur epel eta aur kristautxoak, hortxe eliza sarreran. Gizon ziklistak pasatu ditut, binan karreteran. Lagunak plaian egongo dira, giri arteko baineran. Ta guk bertsoak ta Marianito bat asteleen bezperan. Susmoa daukat planik onena, gurea dela aukera. Kaixo oinati gaur heldu eta zeinen dotore zifina, komunioen eguna baizan, lehen anerrek itzegina, ara joan edo ona etorri, duda txiki bat egina, ta azkenean gaztelekua, hobetsi denik jakina, hemen giroa beroago da, eta freskura berdina. Ekin dizegu maleneko ofizioari, Miren eta Andoni, mesedez. Oinatin, beste herri askotan bezala, aurkeztu zuten Euskaraldia eta baita Hamaikakoa ere. Hamaikako horretako ordezkarietako bat, Aloña Mendi elkartea izan zen, eta beste bat Sukana musika taldea. Miren, ik
mendiarekin lotutako terminologia eta hiztegia erabiliko den orain jarriko diezuedan gaia jorratzeko. Eta Andoni musikarekin lotutako hitzak edo hiztegia erabili beharkoek. Eta gaiak hala dio. Euskaltegian izena eman dezuen bi herritar zeate. Ez zaudete ordea leku berean. Imiren ez zaiz gustora juten lanpostu baterako eskatu diten euskerako ziurtagiria eta horreatik juteaiz. Derrigortuta, ilaia egunero pipertuta. Eta Andoni izena eman nuen, baina irakasle bezala aritzeko noski eta urteak damazkik lan hortan. Eta profil, ontako Mirenen profileko ikasle asko etortzi zaizkik klasea egunero. Baina filosofiaz eta patxaraz eta humorez hartzea erabakitzek aldeken guztitan. Ofizio hau, aldiro mendiakin zerikusia duten hitzekin osatu beharkoen, eta Andoni musikarekin zerikusia duten hitzak oinarri hartuta. Irakaslea eta ikaslea, egunero euskaltegira pipertuta, derrigortuta juteana. Militantzia praktikatzean naizta ona den aldika, ni gogo txarrez nijoak sokan, nere aurrekoei segikan. Ez zaidak bate plazer sortzaile gure urteroko zita, nola urbiara buelta bitala txikiagoak jantzita. Ba aizan hau den nere iritzi, zinezkoa biluzia, inundik ere eskurik esku, joan behar dunak den zuzia. Ta euskararen pentagrama hau, berez ez dun itxusia. Ziklabe baten egin behar dun, idealegin guzia. Aldez aurretik aurre ikusten duk, gailurrerako porrota, eta alperrik egingo diat bi kranpoiekin borroka. Euskaraldiko tema honekin kokoteraino nagokta, nahiago diat burutik bera pioletarekin jota. Baina ez ezan piolet batez, eure bururik ansuntzi, ez aldun hobe euskal hitz denak, goxo-goxoki igurtzi. Nik musikatik esango dinat, eta buruan eutsi. Begiraleak gehiegi zeuden eta monitore gutxi. Kirolariok ezin diagu berez gustora etzan ba, ez baduk jartzen kirol ekintzan behar bezain gora langa. Ta autoestima bajatzen zaiguk
gara junta bertan salda, edo zeinentzat atsegin, euskera eskolan hasi intzan da, neska ez neri utsegin. Aizan euskera kontrabajua, juzkatzen dizkinat berdin, eramatea kosta egiten den, baina soinu ederra din. Aner eta Oiana, mesedez, duela pare bat aste, oinatiarrak dian potx eta lotx paiazoi lapurreta egin zieten, emanaldi baten ondoren furgonetako kristala erabat hautsita eta euren material tekniko guztia falta. Lapurren arrastorik ez, baina diru galera, izugarria. Gertakari hau aitzakiatzat hartuta euskal sortzaileon egoera ekarri nahiko niken bertxotara. Ohartzen ote gaitun zein den egoera, alegia, lapurreta bat, pandemia bat, istripu bat, baja bat, bertsolari asko autonomoak dira, zuek Oiana eta Aner apustua egin duzue sorgutzatik bizitzeko. Bertsoa ez ezik irakurle txokoak dinamizatzen dituzue, edo emanaldi bereziak sortu, iritzi artikuluak idatzi, biok Gipuzkoako finalistak bertsoaren aparretan, baina osasuntsua ote da euskal kulturak jasotzen duen tratua eta harrera eta babesa. Atera nahi genian, sortzaile karneta, guztiz erauzi gabe norbere kareta, batera eta bestera, buelta eta buelta, alegindu aurretik dun asko erreta, baliabide falta dun lehen lapurreta, baliabide falta dun lehen lapurreta. Ta hoiek banatzeko zenbait irizpide, tiket bai izan leiken lehen adibide, bizita irautea kontrako bibide, bertxotatik egiten ez baiten posible. Bizibidea ezin egin ogibide, bizibidea ezin egin ogibide. Gurea izango dun askoren lagina, egoera orokorrak noiz nahi eragina.
Ansietate betean goizero samina, hileroko soldata gauza ez jakina. Baina alokairua beti dun berdina. Baina alokairua beti dun berdina. Ta gainera txalotzen gaitiztenan ala, esan ez mila gauza egiten dirala. Ni kapaza banintza erdirako jala, artikulo ta saio lana eginala. Libre egiten den auto bat balitz bezala. Libre egiten den auto bat balitz bezala. Gurea ere zagon osatua jendez, hainbat jenderen gogo beharta interes. Naiz eta iruditu dugula aldrebes, lanadun libreztena hor problema berez. Gurea ez dun baina bestena ere ez. Gurea ez dun baina bestena ere. Argatik bertsoen gure ibileran, parte hartzen dinagu langile bileran. Defendatuz edo nor dabilena greban, baina ondoren buelta baletor aukeran. Beti zalantzan maila aski eman dedan, beti zalantzan maila aski eman dedan. Faktura nola egin ta bezazeriken, ni ikasten ari naun askok etzekiten. Geroze intrusiozko aurkako sentipen, soka gainean pozik gabiltz pauso egiten. Baina azpian koltxoi bat eskertuko niken. Baina azpian koltxoi bat eskertuko niken. Alere berez gaitun suerteko bilagun, koltxoi bat badinagun ondik gora jardun. Baino kultur teknikan zenbait arduradun, bete sei paper hauek kobratu nahi badun. Berak lana erdizka tamalau pagadun, berak lanak erdizka tamalau pagadun. Gurea ere egonkor ez denan seinale, beti aritu behar kale edo bale.
alere bazauzkan hau zenbaiti ale. Nahi dinat izan gure honen adierazle, baina ezin bada bueno euskera irakasle. Baina ezin bada bueno euskera irakasle. Gero hola ikasle batzun motibadak, desmotibatutako maisuaren trabak, baina hon egiten zigun oinarri dardarak, aurrera joateko baden aukera bat, mugitzea behar din gure lurrikarak, mugitzea eskatzen din gure lurrikarak. Ea, ariketa bixiago batea. Pasako gea, laurontzako gaia. Atzo izan zen Ika Bazkaria, eta nik soinean jantzita den eman kamiseta honek ere garbia adierazten du Itano zuzenaren erabilera zein beharko lukeen izan. Gero aukeran, dozena bat eurotan kamisetak nahi izatea gaztentzako, diru iturri ere badalako. Ordon, jolas moduko bat, tartarako zuen laguntza ezinbestekoa da, ni ez painez epaile lana egiteko gai sentitzen. Oñatiko hizkeran Itano egokienaren eta zuzenaren bila jarriko ditut. Jolas modura hartu ezagun. Pista bezala, hemen herri hontan aski ezaguna dan Arantzazu Sagartzazuren kantu bat jarriko dizuet, pista batzuk arditza zuen. Seguru batzu Ika Bazkarian kantatu zutela. Nahi baizue, baztertu, hobeto ikusten zuen da. Nahi zunean, Julen, favorez. Basakinak tentzun xonat, basabitzan hasi ditu. Basakinain, basabinain, ta basarabinau. Zixau ningo geiken, basau ningo xonau. Akoixabin da bintxakon, baboiatzan eldu eixo. Txunau, tokatu ingo. Txunau, tokatu ingo txunau. Atzeko zaudea behingo xonau. Atzeko zaudea behingo xonau.
eskatuko dizuet, eta zuek oso ondo ebatik badia jo txalo, baina beste lehenko dugu txalometroa bukaeran. Banaka, Andonik, zer guzti Andonik egin dula ondoen, edo Anerrek edo, bale? Amaia ez den neretzakoa, oinatiarrarik eta hau, bakarrik ulertu dinat, xunau. Etxakinat ze kantatu eta etxakinat nola bota. Berez gaizki egiten baldin basunat ere esatan importa. Parentesi bat hau oinatiarrez nola esan behar dudan. Herri hontan indar bat ai egen, xabin, xanti edo xuban. Ta gu bertxotan beti pentsatuz hau zala herrimaz barau. Baxara bina utxunau ta xo onau oain zesan baxakinau. Baneretzako pazetosak da, rima ikaragarria. Imanol Fanda realak behar du entrenatzaile berria. Inventau iten xonen ere ustez, hori ez aldonegia. Importantena don ipintzea oinatiarra aurpegia. Xonau baxakinat eta ditun, ez ditun esaten inon. Barkatu baina legazpikoa asko zerrazagoa do. Oinatin formak beti izan ditun, berezi singularrez ai, ze pluralean beti izan dun, bikotekidia sarai. Ni esertzera bituko naiz, zarauzko modu etxian. Ni txiki eindan natxiontan ere txera natxian. Bai Andonio bedok esertzia, ezin soat besteik esan. Han beste isakin eseri gaitezan. Andonik eseri egin donda, eskerra gaur berari wow. Oinatinearra egin xonau, egin dinagu egin show. Beste errima erabilgarri, bat berreskuratuz orain, baino zailegi zaizkit esaten, batunan baxara binain. Gure etxian aste osoa pasaute gure alabek kantu hau kantatzen. Ea ba, Aner, ispiluaren aurrean gure buruari zer nola zuzentzen garen oso garrantzitsua omen duen.
Horixe omen duen egiazki gure burua zenbat maite dugun eta gure burua nola ikusten eta irakurtzen dugun jakiteko adierazlerik leialena. Gaur igandea duen, aner, goizeko 10 ditun, jaiki ez, joan naiz armariora, eta armarioko atean ispilu bat daukan. Eta ate irristakor horietako bat duen. Zabaltzerako ispiluari begiradatxo bat, armarioko atea eskuinetara bultza eta arropa bila hasia iz. Ze jantzik oinatia juteko. 3 bertso eskatuko izkinatan era. Lehenengoan, ohetik jeiki eta ispilu aurrian jarri orduko ire buruaz pentsatu dunan hori. Bigarrengoan, ze jantzi, ze ez jantzi, temperatura, oinati, gero bertso bazkari bat. Erabakitzen aizen momentu hori. Eta 3. eskatuko oinat, behin jantzita, behin makilatuta, behin preso jarrita, oinatira, bidean. Hiru posponer egin dizkinat, beste 8 karambola, oean 10 buelta eta bueno, jeiki beharko dun hola. Aner batzutan pentsatzen dinat, goizero galduz kontrola, ispilu hortara bidean egin behar ugari dagola. Igual dutxatu egin beharrunake, bueno, ez zion ajola. Ireki dun hor armairua eta igandeko arrazoian, giro eguzkitsu eta argitsua omen da gaurko sasoian. Txupa zintzilik pertxeroan ta gona oraindik balkoian, non zagon ignai dunan crop topa, nun zehar mairutan angoian, ta berriz ere bila bukatu dinat amaren kajoia. Egunerola ibili beharraz nazkatu egingo aiz jasta, ez egon horren lukaren esku egunaren arrakasta. Beti iregain hartu beharrean estetikaren gatazka, oinatin dauzkan laster irezain hainbat jende zenbait aizpa.
irtetean ez beitu ispilura, damutu egingo aizta. Eskerrik asko, Enar. Oiana eta Miren. Oñatiko jaixak 2025. Inauteriak, korpusak, Olabartako jaixak, San Miel Txiki, Errekalden, Murgisa, Olakua, Araoz, Torreauzokua, Garagaltza, Zubila, Gatriana, Madalenak, Santa Marina, San Lorenzo, Lezesarri, Urresola, Bidebarritakoak, Atzeko Kalekoak, Arantzatuko jaixak, San Martin, Zainartu, Uribarri, Berezaon, Abenduan, Gabonak, eta berriz ere, hasiera eta egurra. Urtero. Hau egina da, Zuek bilok lagunak zeate, beti elkarrekin ibiltzen zeate, eta askotan elkartzen zeate lagunekin herriko tabernan eta askotan bakartetan da, tertulian, baina aparteko plan berezirik egin gabe. Eta zuek biok bixigarri pixkat behar. Ez daugazue, bikote kiderik libre, baina zerbaiten falta beti. Eta hik miren gaur Oianai ala esan dion, esan Oiana. Igual oñatia joan beharko nau. Han asteburu bazion, zehose bazion, festa eta bazion erromeria, han igual izangoen ligatzia hemen baino errexagua. Eta berotzeko mobiletiken kantu bat jarri din. Hauxe. Erdiko festa ziren Bilamonian, eran nahi zuten txoko batian, Ardi txabal baten gainean, ari ziran trukian. Lau atzo irunez kazan, eta larguna aririk itzarian. Ardi txabal baten gainean, ari ziran trukian. Ziraten kartak partitzen, eta gainera talentuak kontatzen. Truk jota, inasik jota, Mariak txaldun, erfina girua. Mari Martin zorat batzain burua, lauaretik diruaren girua. Riko festa ziren Bilamonian, eran nahi zuten txoko batian, arri txabal baten gainean, ari ziran trukian. Eska egonari isilikan, nik ez den ikusi nerekin jurikan, jan bateran ezkero, eginak britz, ezin egon isilik. Eran esan goti, katilua beterik. Herriko festa ziren Bilamonian, eran nahi zuten txoko batian, harri txabal baten gainean, ari ziran trukian. Beti karta tantotan, keinuta alarau, festara joatea kasi obedinau. Oñatin aukera bat zion egunta gau, han sorpresa badare zerbaitin goxonau. Ligatzen egin behar dinagu alegin, nik bezala iktxortan noiztik ez den egin. Guazen ara
eta zaldunariekin, nik nahiko adina eta txota xar batekin. Zaldikoa nahiago ninake ukatu, erregea bateko batekin trukatu. Bai, arrazoi daukan naizta ez gustatu, txortan egin nahi eta txotetan bukatu. Gure karta jokuan, txota eta erregen, karta besterik ez den ezan ta ez hemen. Tanik erregina nahi ailagun hause den, kartak toki guztitan gaizki eginda zeuden. Esku on bat lortzeko azeko meriak, ta mus bat eskatzeko noiz nahi izerdiak. Baina bizi jarrita gubion begiak, parerik ez pasagon gutxinez meriak. Aiduplekin oianan nik zenbat engaino, kotxe barrura sartu ta leioak laino. Baina hartu behar den nahiko desengaino, bosteko bat hobe den errege bat baino. Bai hori frogatuta zagon Espainian, baina saiatu jartzen mi bat minganian. Eta aritko gaitun aldan gehienian, arri txabal bat belaunen gainean. Guazen beraz oinati etzegon aparte, ligatzeko zekan hau guk nahikoa arte. Ta segiko dinagu parrandan jotake, 31 eskuti lortzen degun arte. Andoni, duela hilabete terdi, gutxi asko, lortu dek edo estrainatu dek Aitona tituloa. Agur biloba jaioguan, galdetu diet eta ika ite omen diok, ezta? Irudika ezak Andoni bizitzen ari izen une edo egoera hoietako bat, alegia zarautzen, pasiatzen, biloba jaio berriak harrikotxean, eta jakineiko nikek ea zer kontatzen, zer kantatzen ote dioken. Zer kontatzen dio munduaz zerbait datorkionaz zoriontzeko gehatze hauten sodur luze hoiei ere eite aldeek aipamenik. Zarautzen pasiatzen, biloba jaio berriakin, ika, noski eta jakinaiko nikek zer den entzuten duna. Adur aurrera goazak pasian, Aitona eztek txepela, kuadrillakoak bi elkartuta, ez dituk isildu bela. Eskuaz ola nik babero bat beharko
bezala, ta esan ziet adur zapi bat, niretzako aski dela. Negar pitin bat eiten dek baina, adur ezago gaixorik. Gero bi andre etorri dituk, hitz egin ditek gaixobik. Ia biloba ezten aitona, bezain moskorra osorik, nere berririk ez ditek eta ez aiek egin kasorik. Guazak aurrera kantatuko dit, hau hori edota zera, gero alkatea etorri eztek bat, erorri ezagutzera. Naiz etxe pila egin zarautzen, erruduna uke bera, bihar aiara joan behar bau, erritikan bizitzera. Maleko jontan pasiatzea, bionzat guztiz atsegin. Ala behar nian kantuan eta bersoen bidez hitz egin. Mobila ere itzali diat, inork ez dezan hots egin. Begiak isten ari zaizkikta, umetxoa lolo egin. Ea, gomea lotan utzita, Aner eta Miren, jarriko ditutan lanean. Atzo zan LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna. Munduan oraindik 75 herrialdek zigortzen dituzte oso modu krudelean, zigortu seurasko mundu osoak, baina LGTBI komunitate kideak. Afrikako eta Asiako zenbait herrialdetan heriotza zigorrera kondenatzen dituzte. Etxi edo bizitza paralelo bat eraman. Ez omen dute beste aukerarik. Miren, inoiz edo behin pentsatu izan duen gizartearen begietara agian errezagoa dela boilera izatea, marika izatea edo gehia izatea baino. Baina berrian argitaratutako albistea irakurtzean harrituta geratu ez. Emakume, trans eta boilerak ditun jazarrienak eta bortxatuenak, bereziki arrazalizatuak. Aner laguna duen eta askotan izan duzue gai hau, izpide, eta artikulua bidali dion mobilera, eta baita galdera egin ere. Aner, irakurri duen hau? Ta ze iruditzen zain, ez ustean harrapatu hau edo ez?
Transak eta bolerak zapalduen txinpun, irakurri orduko konturatu gaitun. Homofoboa eztun ez matxista segitun, ta violentzia ardatzak gurutzatzen ditun. Ta violentzia ardatzak gurutzatzen ditun. Ezin dinagu bizi guk harin-harinka, ik transaren eta nik boleraren pinta. Nuntzagon samin gehien hortxezagon kinka, bakoitzak bere minak sentitzen dizkinta. Bakoitzak bere minak sentitzen dizkinta. Bakoitzak bere minta kanpoko jazarpen, bakoitzak bere muga eta baldintzapen. Baina ondo algabiltzan ez dinat esaten, okerren nor dagoen lehiaketa baten. Okerren nor dagoen lehiaketa baten. Tatzerriak ezin din hemengo minik ken, herritako bolerak aikalera irten, ta jendea buruei azkarrera egiten, eriotza soziala hemen bizi diten, eriotza soziala hemen bizi diten. Nork galtzen ditun bere sendi eta lagun, nor den botere goren baten onuradun. Violentzilatzena onartu dezagun, seinalatu ezin den violentziadun. Seinalatu ezin den violentziadun. Ta hemengoa seinalatzen ezin egin nahi huts, besteenak esan ez besteenak aituz, ta kanpoan gertatzen diren hoien aipuz, beste homofobiaz gurea lasaituz, beste homofobiaz gurea lasaituz. Ta bitartean hemen ere hainbeste gai, ezin dena itxita hor dagoena bai. Gu gurete batetxo konponezinen zai, ta bien bitartean heteroak lasai, ta bien bitartean heteroak lasai. Beraiek beti ditun lasaitasun jabe, ta besteak zebiltzan kalean erabe. Beraz jotxalo fuerte, jotxalo suabe, oinatin izan ziren disidenten alde. Oinatin izan ziren disidenten alde. Ulertu nahi dunantzat, garbi esan da. Oiana,
bideo bat ikusiko dinau lehenago eta gero 6 puntu jarriko ezkinat. Julen presto baldin baukak, favorez? Komplejo diozkun, Bolonas, caseras... Komplekua, nik uste. Justo, komplekua. Eta benetan? Beto? Nik uste komplejo. Bai. Zate kala etorretik kalien ikaikia, Eta ez hori bakarrik, gero zan arabaztarkixak. Gari zan, hori arabaztarkixak, horre komplekua. Zateko moen, gure euskeria ez da hona. Gu gara eta atxeatu gu. Bai. Kaleko betia. Euren listu, Kaletara dizu, zingu bino. Gu, bizi pizka bat baztixo, gero bat. Esan betik hori ez, bai, betik pasarretan salvaje zamarra gero lan. Euskal Herriko ez izan. Burua bitzen ez komportau, Zerti, karo, neskak bitzen neskak, egutik bakien. Aparte bitzen. Eta gu egin izan, dara bizea. Eta, mutila izan dira, farai, ez da dara. Dana joa bitzen izan, eta dana. Eta, hoi, burazo batzundako zan, asko dako. Eskrima... Ejemplo txarra. Gutxi izan du. Arabaztarraili kalin ibilke behi arretxixat zuerek, basarra jarratzaina, nire jokin ezola behitu eskapatik, sus bestizela zatik. Igual, arautzen bizi izan behar gitzunen. Igual, gure zen alabe euskera zen goiztena. Ikapa, bai, ikai goiztena. Euskera zara, ikai. Zerutik. Baina errexen bizi izan gara azkenien. Gu golako komplejo egin ibinikia. Gero erakustia, hori benten dibila. Ez tozkoen balorei gartuko kindu nahi, gero uni guztako behar. Ez toki balorei. Ez tozkoen balorei gorreze balore dagoen ez tozkoen. Balorei beka bixo, bai, pega zarkoa, zarreta bai. Hone bazarretarretu. Horratzen galdu da gero, gutxitxoa bali, esan txue bakarrikin, eta gero azken daukako ba, gutxitxu. Hitz hauek zer eragin diten barrenean. Ikata baserria bat den azkenean, ta konpleju bat zagon bien izenean, estimatuko dena galtzen degunean. Zenbat baserritar gutxi esten diren. Bai, usai kontuena aspaldi hasi den, ta bidean geroztik ikusten den garden, baserritarrak ez din jardun nahi nabarmen. Neskek mutilei ika nolako deshonra. Bai zuka egitea ote derrigorra, edota berorika boteren zorra. Hierarkiak puskatzen din lehenengo obra. Iri sekula beitu alditen kasera. Amasan beti egon naun kaletar antzera, eta aldiz geistean bilabonan bera, kasera ta ikarik obez atera. Ik maite ditun noka eta baserria, ta arro eta duin eskeniz neurria. Oien alde jarri nahi minake herria, hori delako lehengo
aukera berria. Oso garrantzitsua den transmisioa, baina arauztarrek duten bizioa, konplejuak gordetzen zuten misioa, ta eduki zuten hori da ukazioa. Aner eta Andoni oinatin oso jolas zaleak omen dira eta gaur ere bat egingo dugu. Bi hitz ekarri ditut, lehenengo bati eskatuko diot begiak itxi edo buelta eman dezan eta ez ezan ikusi, eta gero galde erantzunetan egitea nahiko nuke. Bai? Zein hasikoa? Bale. Jendeak egin du hori ikustean, hain graziosoa denik ez nago ustean. Persona bat ote da edo objektua, persona multzo bat da hor bateratua. Futbolariak dira edo hartzai kuadrilla, jefe baten azpian beste jende pila. jefe bat beharra da jolasetan ere, hau jolas bat ez dela egizu mesede. orduan jefe bat da zalantzarik gabe, bueno, hierarki baten azpian hor daude. orduan azpikoen izena da hori, ez egiturarena asmazazu gongi. izan leike Eliza edo kristauak. Ez esango nuke aldatu araua. Euskal Herrian ere hori baldago, justu Euskal Herrian has hemen gertuago. zer ikusirik baldu horrek hizkuntzakin. Kristonan ez dut uste baina zeinek jakin. Guztiz galduta nago, basamortu hontan. Bale, enpresa bat da orain segi hortan. Enpresa bat omen da, ta oinatiarra. Bai edo gertukoa, nun jartzen den marra. Tuoak eite alditu, eta porun tuo. Ez beste zerbaita benga dale duro. Biok batera egin behar dugu bidea, baina asmatzailea zeu adiskidea. Batera egitea da kooperatiba. Bale, segi aurrera, izena hori da. Eta azken silaban aldu azentua. Baietz esango nuke hori da kontua. Azken eta asmatu dut ez alda Mondragon. Ez nahastu zera, segizazu Gabon. Gabon baino nahiago nuen Turorena. Esken luze dijoa asmatzearena.
izan liteke favor, babestera urra. Oso ondo favor asmatu ezin. Gabon esan dunian atzera eginak, kabron, bonbon, eta denetik esaten, leku ere... Ai, ama. Andoni hau ere alda inguru ontakoa. Baina bizi zaiguna urruti nahikoa. Urruti Euskal Herri barruan ote da. Baietz esango nuke listoa gabera. Nik pertsona bat dela uste dut orduan. Zuzenari zera eta eduki goguan. Hemen jaioa eta hemendik joana. Orain artean zuzenari zeratana. Baina ez dut ezagutzen hainbeste oinatiar. Juanito zelaiak inakordatu bihar. Hori ez dakitzen da. Esplikatu benga. Honen aita Juaniton lagun ona zen bat. Nik hemengo kuadrillak ez ditut ezagutzen. Pixkana hasiko naiz anerri laguntzen. Benga esan zaidazu zebaden famatu. Oñatiperak zuen hormapan kokatu. Oñati zemapatan kokatu zumbera. Hartu behar dituzu musikan aukera. Fatal geratuko naiz espaldin badaki. Hori saran bizi da eta ospetsua da txit. Bale, uste dut hurbildu naizela. Nik erantzungo dizut arberak bezala. Oñatiarrez dakien ez nago seguru. Ez dakit alegin zen den belarri buru. Pixkatitz egiten du internazionalki. Takafa pastak ere dabilzki earki. Ados uste dut dela Ruper Ordorika. Hau kimika. Bueno, azkeneko txampan sartuko geha, ondo iritzean mazaizue. Eta Oiana, Miren eta Andoni. Eba, humorez bukatzen duen bai. Eba, Oiana eta Andoni senarre mazteak, adinekoak. Eta Miren alaba. Miren lantokin baimena eskatu den eta ambulatoriora, oa bileak hartuta. Alegia, ama eta aia. Ama besotik helduta damakin, da aita, hortxe, 2 metro atzeago, bastoia lagun, kristo guztiak inizketan, da bere pausuan aldun bezala. Aita damakin, podologoan gana. Eta Oiana ama, otorrinoan gana. Jai eskatu den, zaintza importantea dalako, eta goizeko 9 daukan hitzordua apuntatuta, eta handamazken, baina nahiko lan. Ama gezin ondo entzuten, aita gezin pausua zuzen eman. Ik aldiro,
erantzun ingoen. Zuek, igual galdera entzun eta baina igual kompletan edo. Zuek, zuen egoera edo kezka edo azaldu, eta beak erantzun hortxe egoera, bai? Txandaka, eta hi beti erdin da erantzuten. Umeen galdera bat, irezat alaba, medikute iristeko, asko falta alda. Ikusten zaitut aita, gerotatzerago, itxuraz falta zaigu, gerota gehiago. Aitaren zitadinat, ulertu gogoa, aitak zergatik zaukan, potolo loroa. Entzuten duen guztia, belarrian nastu, erdia entzuten du, beste erdia aztu. Azkazalak metro bat, luze idiakasik, hau besten ez loroa, arranoa baizik. Zornetuta daukazu, zure azkaltzarra, ta ez da gaiztotuta, dagoen bakarra. Aitak zer esaten din, bere dazkazkala, ezkontzean nakinan, arrarua zala. Naiz azazkala daukan, gogor nabaria, antzeko xamar dabil, zure argizaria. Medikua urruti, pozaren antzera, kafetxo bat hartzeko, gerauko algera. Ezin dugu oraintxe, tabernan geratu, ez dizut nahi geroxo, pañala aldatu. Aitak aje bat nahi din, ta etzaidan argia, nundik atera ditun, ardita zagia. Ez du entzuten baina, ulertzen du bapo, aurten nahikoa dugu, kandelatarako. Naiz aitan bioine hauek, duten bi meritu, hankasartzeik handinak, amak egiten ditu. Podologoak ez du soluziorik bate, ibili sandaliatan azarora arte. Sandaliak jantzita, ezin joan presan, atzeratua danik meikuei ez esan. Erantzuten badigu, ai amak horrela, batzutan pentsatzen dut, entzuten duela. Etxera bueltan noa, ezpaikoaz garaiz, urren eitzul ninteke,
Baldin bizi banaiz, baldin bizi banaiz. Ba hori baldin bada zure desioa, programa dezatela amputazioa. Orain bizkor liteken gure erritmoa, deskubritzeko zer dan ire horkorri noa. Baina ambulatoriora noa ez noatzera, psikologoarenean zita eskatzera. Ea ba, agurren aurretik puntutan saio koizkor bat entzazue favorez librian, eta gero agurren txanda. Ze gauza ederra dan belarri bat ona, Zubiak zorroztuta heldu zara ona, Nahi duena entzuteko ondo da amona. Azkazal luzeak da nere konfort zona. oso ondo mikrora heldu da aitona, oso ondo mikrora heldu da aitona. taia kantatzen dugu zuka eta guzi. Ahaztu zaigunik nik ez dinat ikusi. Pilak nahastea ere ez zagon itxusi. Nik pluralean noka bat ezin igurtzi. Guk entzun asko baina obeditu gutxi. Aurrera eginala ahaztu zaigu hau. Ez da nerea kulpa amaiak nahastu nau. Lasai aukera bada zer dan baxakin hau. Nik onomatopeiaz kantatzen dut jau hau. Berriz ikara ingo txunau. Berriz ikara ingo txunau. Ni konforme nago bai txunauren planean. Txunau edota isa azaltzen danean. Nik nahikoa izer ditut gaurko lanean. Hainbeste isa noizen gure esanean. Olako letrak daude Eurovisionean. Ta gure konplejuak ahoz biluztean. Edo zerrateratzen zaigu ez ustean. Bete behar genitun arauak haustean. No batzutan esan da to igual bestean. Pentsa araoztarrak atxe ikustean. Ai gure ikakaskar, hau aditzen badute. Alduguna egin dugu hori nahiko nuke. Ika hanka sartua sarri asko gupe. Hanka sartzea baita ikasi bertute. Asko kargizaria eskertuko luke. Lasai euskaltzaindia ez da etorri onaino. Horixe bakarrikan behar genuke nio. Hauek akademitan zenbat desengaino. Ta gu farsa hutsa gara hemen lauen gaino.
Hobe gaizkitea ez eitea baino, hobe gaizki eitea ez eitea baino. Laurok eta Itanoz jarduteko ez gai. Ez hainbeste zigortu ondo aritu zai. Bueno, 15 egun barru gutxinez jai. Mila esker oinati ondo portau zarai. Eseri eta iere bai. Eseri eta iere bai. Ni hementxe agurtu gonatzaizue, eskerrik asko, benetan, eskerrik asko bereziki, nire lanari dagokionez, Idoia Etxeberria eta Julen Agirrei, laguntzaile izan ditu dalako aste honetan. Eskerrik asko antolatzaileei, barra martxan jartzen aireala ikusten ainaiz, beraz gero elkarrekin zerbait hartu nahiko bazenute, zer bat kamisetak ere hor eskura, eta bertsoaren aurrekin utziko zaituztet izan zazuela igande eguardi eta arratsalde eder bat. Oiana Iguaran Miren artekean errezkitze eta Andoni Eganean. Eskerrik asko. Nahiko lan ez bagenu hitzak bateratzen, zuen aditz formetan zailda aukeratzen, oraindik ikasteko nahi zaigun geratzen, behintzat gaur ikasi dut xaukena nola zen, animo eta segi dauen aldatzen. Naiz oinatiko dialektoan ez dugun asmatu bate, gure ezinta hutsunekin izan dugu nahiko arte. Ikatoka tanoka segi estropozoka hanka sartuaz jotake, ze mundu hontan dagoen xauk gehiago lortzen den arte. Ze mundu hontan dagoen xauk gehiago lortzen den arte. Erakunde mintzo da euskaraldiez, asko euskararen zat direnak karies. Euskara ibili behar da tresna gisa zinez, arau erdaldunari egiteko ies. Euskara ibili behar da tresna gisa zinez, lasaita eroso baina eroso egie. Eskerrik asko agur oinati, gendun guztia eman da. Toka tanoka aritu gera, denok dinbi eta damba. Asmatu dugu ona etorrita jaun hartzeta eskuan da. Gu bertsolari zuek entzule eta egia esan da, komunio bat izan da.